Kaixo, gaur beste gai taktiko bat dugu. Kasu honetan desertartze sakea. Aurreko gaiaren oso antzeko edo iaia berdina da, baina kasu honetan desberdintasuna da pieza mugitzen duenean, pieza horren atzean dagoen piezak sake ematen duela. Horregaitik eraso hau apurtxo bat boteretsuagoa da. Bagoazen lehenengo adibidean, zaldia mugitzen dugunean, dor honek sake emango dio erregari, ezta? Orduan pertsatu behar dugu, non egin duen min handien zaldi horrek. Orduan ikusi aldugu, zaldia G-bostera mugituz, esan bezala jake eman diogu erregari, eta aldi berean zaldiak erregina mehatxatzen du. Orduan, errega mugituta gero, zuriek erregina jango dute. Dugu beste adibide bat. Kasu honetan, jake eman dio erregina baltzak errege zuriari, eta pentsatu behar dugu zelan saiestu edo babestu sake horretatik. Eta kasu honetan ematen da, babesten garen aldi berean sake ematen dugula, eta nola? Dorrea G batera mugituz, alfila desertaltzen da, sake emanez, eta dorreak B zutabea kontrolatzen duenez, erregak ez du nondik ihes egin. Orduan, sake ematea eman dugu. Eta azkenik badugu ejemplu konplexu hau, eta hau ondo ulertzea oso garrantzitsua da. Orduan, hemen ikusten da, dorra mugitzean, alfilak sake emango duela, ez ba? Orduan, uste dut, lehenengo bururatuko zaigun jokaldia izango dela, dorra hona ekarri, zertarako, jake ematen digunean alfilak, errega mugituko dugu, eta dorreak erregina jango du. Baina, nahi dut ikustea, jokaldi hori baino aukera hobea dugula, eta gauza ze izango da. Pistak ematen hasiko naiz. Gauza da, posizio honetan, dorrea B zutabean mantentzen dugun bitartean, erregak mugitzeko aukiko dituen lauki bakarrak izango direla A8 eta A7. Orduan, nik dorrea mugitzen badut B zutabean mantenduta, erregaren aukera bakarra da hona etortzea. Eta konturatu behar naiz, B7an berri sake eman da, errege biltza duen aukera bakarra dela, A8 laukira joatea, bale? Orduan. Bueltatuko gara hasierako posiziora, eta ikusi zer gertatzen den hemen. Nik zer egin aldut? Dorrarekin lehenengo zaldia jan. Esan dugun bezala, dorreak zutabea kontrolatzen du, beraz, errega duen aukera bakarra, errega mugitzen da. Ni berriz ematen dut sake. Zertarako, erregea bultzatzeko A8 laukira, eta orain berriz ere, dorra mugitzen dudanean, izango da sakez. Orduan zer egin aldut? Orain alfila jan. Erregak aukera bakarra du, berriz ematen du sake, eta orain bai. Orain, erregina jango dut.
Nola? Hasieran esplikatu moduan, edo ikusi dugu moduan, H7 mugitzen. Orain, erregea badoa, eta ikusi zein den diferentzia. Variante honetan, hilditu gara, dorra eta alfila bipoiren aurka. Eta hemen, gauza ez dago ainargiz, Ze beltzek egia da, dutela zaldi bat dorragatik, baina bipoi dituztenez, partida ez da ainargi geratzen. Bestalde, hemen, partidira bastean nahiko samurra izan beharko litzateke. Orduan, goazen berriz ere begiratzera zer egin dugun. Zaldia jaten dut. Bezutabea kontrolatzen dudanez, erregea horra joan behar da. Jake, zertarako, ni nahi dudalako, orain dorra mugitzen dudanean, izatea berriz ere jake. Alfila jaten dut. Jake, eta orain erregina jateko ordua da. Gau izan da, honekin amaitu dugu desertate sakea gaia, orain ariketen bideoa ikusi dezakezue.